Gure enpresa Otzizkutua deitzen da. Genero berdintasun sustatzailez goi mailako zikloa ikasten ari gara. FP Barakaldon LH-en. Zeikide gara taldean, baina gaur ezin dira bi etorri. Hemen gaudenak gara Maria, Laura Ane eta ni Andrea. Gure proiektua podcast feminista bat da, euskeraz. Eta azken finean gure helburua zen emakumeak entzunak izatea. Behar bat antzeman genuen gizartean eta emakumeon ahotsa eta bestelako disidentzion ahotsa ez denez entzuten podcast hau erantzun gisa erabiltzen. Gure proiektu azken finean izan da Maria eta gu agertzen gara pantailaren aurrean hitz egiten. Eta gero izan dugula gonbidapen batzuk, ezta? Eskatzen genuen entzulei haien bizipenak edo esperientziak bidaltzea gutun baten bidez, sare sozialen bidez edo idatziz, eta gero bertan egiten genuena zen hori komentatzea eta ikuspuntu baikorra ematea edo ezkeratzeko ateratzen ziren gai buruz hausnartzen genuen. Eta gero beste pertsona batzuekin nolabaiteko jolasak egiten genituen genero berdintasuna sustatzeko. Hemen FP Barakaldon badagoen komunikazio bitartekaritzakoekin egon gara nolabaiteko kolaborazio bat egiten. Haiekin batera haiek podcast inklusibo alde hori, interseksionalitate hori lantzeko eta azken finean egiten zutena zen zein hizkuntzaren bidez gure podcasta komunikatu. Eta tartangakoekin egin duguna izan da podcast grabatu. Eta lagundu ere digute editatzen. Talde lanean aritzea. Ze horrela moldatzen gara ondo, eta azken finean egin duguna izan da, gure prozesua izan da, emakumeoi ezagutzen ditugun emakumeoi inkesta bat egitea, jakiteko zer landu aldenuen edo ze interesa zeuden podcastean lantzeko, eta hori izan da. Metodologia asko gustatu zaigu, nahiz eta oso gogorra izan. Azkenean aukera izan dugu nola sortzen den enpresa bat ezagutzeko edo ikusteko. Eta gainera hemen institutuan egin genuen azota bat eta han aukera izan genuen beste ikasle enpresa batzuk ikusteko. Azkenik eskerrak eman nahi ditugu tartangako ikusentzunezko ekoizpeneko zikloari eta amengo komunikazio bitartekaritzako ikasle guztiei eta irakasle gideoak. Eta bereziki Maiteri gurekin egon delako prozesu guztiak. Eskerrik asko teknikari saria emateagatik. Eta bukatzeko eskerrak eman parte hartu duten emakume guztioi. Eta bereziki gure taldeari. Gure podcasta zenbait plataformetan topa aldugu, Spotify, YouTube, TikTok eta Instagramen. Kontu guztietan, sare guztietan abildua ahots izkutuak edo abildua ahots.izkutua dugu izena eta han algaitu zuen.